Bixi atera hasta que pelota eskutika. Jose Marik erantzun, Mikai. Pelota beretan baztertu egin zailo, gaizkotu egin zailo ezkerparen tirata. Ezin, duena egin. Aurrera jon, haupa jon diote, publiko artean. Belogi eharki erantzun pelotari. Jose Marik atzeran, gozo. Belogi kantura eman ez izugarri ondo, eutxi. Jose Marik herri eskapadan, goinek ederki bildu, eskubero zabalean aita. Mikelek dekadita. Berriz belotik bertara eta tanto! Beloki pelota jaitsi, eskubero galbokon, altxa, Mikel esota manoa ez da nahi zuen bezalakoa izan, baino horrengo pelotaka honekin zuzendu du bidea berriz ere. Badu bagatxo bila, para eta txokuan eta bikaina. Hori dira horiek doaiak, Mikel. Baina, benetan, polita da, urte askotan jarraitu bezala Andoaingo Gazteleku eskuzko eskolak ganean, txalo barego beraietzak. Xo Mikel Goñi, Gabon, ze partido nola joan da, venga. Bueno, hori gara ez, partido azken txampama gogortu inda. Hasiera, gu nahiko lasai bilikara eta gero estutu da partida, ez dut jende gaizuna espetatu bixote dugitzea eta izan du dirato politak aurre hartan, eskudero oso harria eta bizi da aurre hartan da, bueno, guztut festivala jende goten nion dela eta goitzen intentzioa ez. Eire guztua? Bai, guztua, partida eskutik maritza, negontan da, bueno, guztua. Eta, bueno, gaurko festa egin da, ze zemu sententu menandoinen. Hemen gizon jende dira eta gutxeko ere frontoi bete hori managoa beti bakizen. Guztua, oso guztua. Erki bat. Errepetitzeko. Vale, eskerrezkoa, Mikel. Gabon, Jon Beloki. Gabon. Bueno, gaur Mikel Goñekin partidua, bikotein da, ze esateko? Oso Mikelekin, oso tipo jatorra dola. Eta, asko laundu partidun zehar, da behit eskerrak ez, eta behit nire aletan egin segatu nahiz, behagin oso guztua oso ditunez. Esperientzia politia. Partidu jokatzen ez zinatela tarteka ziarkare bilatuko zenuen jendetza eta animuak eta... Inoiz ikusi izan da nire kopurik handina Andoainen, Arraten. Interpolosetan ez da inoiz zola bete. Eta oso zola erreia ez. Jendi hola izustea, baina buliak eta zure izenak handatzen da hori eskertzea ez. Azkenean jendi ikustezu guztua dola eta... Oso esperientzia hona eta gaina protesko gantzeko diru launtza polit bat eta importantena izan da lortu dut, dena oso borobila. Tarteka jende tartetik eta entzut esan, beloki ez da, geze klub fansa sortu deun eo... Ez. Hori ez da gizesa. Lagun asko horrin? Ez, animatuta. Barri, vale. Bueno, esker asko ba, Jon. Bai, zuri. Vale. Andoni, bukatu dira bi partiduak, festare bukatu da, jendia bai joa.
Balorazio bitiko garaia igual? Bueno, hain beruan balorazio oso baikorra egiten dugu. Aldatik jende pila bat etorri da, jaialdia ikustera. Bestetik partida nahiko politak egiten dira, 2021 bat teko emaitzarekin, baina aldez ere giro aldetik eta jende kopuruagatik oso kontentu eta baitere azkeneko egunetan herrian egondan giroagatik, ez? Batzutuk ez zuten segisten goñi etorriko zara eta, bueno, izan da guretzako oso jaialdi politia eta aurra begira ere indarra ematen duguna. Hemen bigarren partidu bukatu ondoren ez ustekoa, omenaldi txikia, pelota eskolako lakideak espero, omenaldi hori. Oraindik ere urduri nago eta ez dakiz esan, baina bueno, asko eskertzekoa da. Ixo, Mikel, Arretxe, gaur kogakin batea, 22 bat, irabazi. Bai, zaila jarri zaigu hasieran. Gaztia fuerte segira, ondoengo Gaztia fuerte segira, etxian jolatzen zuten. Da, bueno, gaztetasuna, indartxu, da gu, veterania, beste txipatek inatea geha, divertitzeko gogokin inatea geha, eta harrapaten digute, eta, bueno, azkenian gure serio jarri geha, koka, beak dagoen guztia eman du, eta azkenian, guk irazi dugu ez. Miguel, eta gaurko giroa ikusita, zeragaz osateko? Olako eventua gehiago imako benitu da. Asko dagoela aldarrikatzeko, mendik esku pilota, mendik eta indar gehiago hartu behar dura, eta mendik gazte asko dator horrela atzetik, eta pelota guretzan bizia dara eta bizia eman. Xo, nahi? Nahi Etxeberria gaur 22 galdu, partidu nola jonda? Partida poliki, hasieran ondo hasia, berrez. Gero behin aurren da atzen bilok ondo ditu geha, eta errez gombidatu du. Gero behin kokasia, pixkat behin joku sartzen, ondo moztu du, beran da ondo ditu, atzean moztu du, ginen tartea. Eta hor kuntzeko pixkat behiek tanto gazi geha, eta konfiantzatu du, eta ez zinen tanto gubatu, eta behiek asmatu da azkenean. Asmatu da. Gaurkoa eguna berezia igual? Herri guztia hemen guri behi da, jende asko etorria, partidu poliba guztu da, guztua behatu geha, gire eta ondo guztua behatu da, eta